Bueno, ikusten duzuen mura, musika instrumentu zinguratuta gauz, gitarra, pianoa, eta gure onduan Jesus Markaide konpositzailea dako. Bueno, konposatzailea txikina, Txikina, bueno, konposatzaile esango, beak Zorionak kantua, hizkuntza... Zorion bat, zorion bi. Zorion bi kantua... Gure oso piano jolik. Hori gero ikubukaera da. Bale. Hizkuntza pila batetan, traduzio duzu kantu hori, zelatan sortu zen idea hori? Bueno, ni kontratu nintzen, nik inmobilia neukan, jubilata baino lehen, eta kontratu nintzen, etorki asko, pisu bila, etxe bila, eta danok kriston joera euren hizkuntzetan eitzeko. Da, euren artien betik euren hizkuntzetan eitzeko, eta ez dien, integratzeko zerik ez, asmorik ez. Eta nire handia be ikastola zen biro, ataren bezala. Da, bueno, nik nire bezeroei eta galdetu ditu, zer esaten da en rumano zorionak, ez dakit, hor daukat ez da, en esto, en árabe, admira zaid, admira esan. Arraziak izaten bauen, zorion bat, zorion bi, bueno, admira zaid, Mohamed, admira zaid. Hori zen, integratzeko, erdimentxea txiki bat, integratzeko apurtxo bat etorkinei gure zikuntzetan. Da horrekin, egon nintzen, bueltaka, hainbat, igual, 10 edo 12 eskola publikoakin gehien bat, aber zeu usten nuen horretaz. Danok onartu, gauza interesantia pentsaueten izenekiela, ez da? Eta baita Atxabaltako eskola publikoakin gelditu ginen grabaketa bat eitxeko. Grabaketa bat eitxeko, da orduen sortu zen virusa. Da dana zen pikutara, da ezin zen miak egon, bakotxak bere gelan sartuta, da ezin zen. Da oinarte, da bueno, nik joe jaten, zuei gana joatia esateko hori, hau eta baitxa edaletxiak eta baitxa interesgarritxak izen lehiti ebiltzat hau olako abesti bat, abestia hogei edo 30 hizkuntza, etorkinen hizkuntzetan baitxa eta euskeraz bebai. Horan gure mutikuek euren hizkuntzetan eitxeko abesteko, eta eurak gure hizkuntzetan, bai, hori izaneko zan. Kurioso da, holako, bueno, esaguna den kantu bat, ez, zorionak, bueno, jente batek zorionak izateko erabiltzen den kantu bat, bai, Happy Birthday. Inklusio moura erabiltia, ez? Bai, bueno, da kantua da euskalduna da, zorion bat, zorion bi, euskaldun kantua, nik asmatu nuena, lengua gainera izan bilaziko bezala, esan izen zorion kantu bat, baizik eta bilaziko bat, ez da. Baina gero, bueno, aldatu izan eta hori abesten dut, gu familixan eta lagunakin eta beti abesti Happy Birthday ordez hori abesti abesten dut. Eta bueno, etorkinape, abestia samurra da eta oso pegadizo esaten dena. Eta, bueno, eusen like motibo bat, danok hizkuntza berdinien izitzeko. Gu ero hizkuntzan da eurak gure hizkuntzan. Eta zelako erantzuna eduki daue, proiektu honek esan? Nik esan dut, eskolartan eta oso interesgarritxa iruditzen. Gero jarri bidaz, hau zein gau. Ni egon nintzen Atxabaltako eskola publikoakin hori asmatzeko, da akordu bat jau ginen, grabaketak eta itxeko, eta orduen sortu zen COVID-en asuntua eta dana pikutara joan zen. Ez du, baina nik uste dut, gauza interesantia izen lehikiela, da beste arlo batzuetan be zertzeko, bai euskeraz eta bai eroikuntza nahazketako eta normala entzuti, da jentiak, kemengo jentiak be, ikezi daixera eure hizkuntzan produzioetan baitxa ere.
hori nik uste dut integrazioa erramitza bat izan likera, da hola hartu daue nik konsulta duten horko hezkuntzako profesionalak, ez da? Azkerien, eurak horren gainien dakixenak, ez ni, ez da? Eta ez dakit horrelako beste proiektu bat edo eskuartzian dakotun, integraziorako beste proiektu bat edo? Ez, bueno, egon lehiki beste gozatxo batzuk, baina hau hartu modelo bezala eta segaitxik ez norbait zoriontzeko ze gauza politxea bere hizkuntzan alemanei zentzen zen, da kriston alegrantzia hartzen dago, ez da? Orduen, da hori arabiar horrek segaitxik ez bere hizkuntzan egin, ez da? Hori da detalle oso baitagarria euretzat, da, osea, asunta horti doia, maitasun bidetik lortzia, horreik apurtxo bat gure hizkuntzan be eitzeko zea baitasuna, esango nuke, ez da? Orduan, gentian aldetik igartzen duzu eskerron bat, ez? Horitxe da, ruso batek zure hizkuntzan esaten duzu zorionak, dira, koño, ez? Osea, oso interesatia da, ez? Osea, oso urbil sentitzen zara, hori da asmua, ez da besterik, da erremite txiki bat, esateko, koño, eta ekarrigo hori tipo hori gure izateko zerrera, ez da? Dauz hizkuntza batzuk, arabiar, por ejemplo, abestu ez dagoela itxen. Bueno, gu bai, segaitxek ez gure modura sartu, ez? Hau da, kultura diferentziak elkar ezauketako. Elkar ezauketako, horixe. Elkar ezauketako, da kriston errespetuaz, osea, zuk ez dut bere hizkuntzan, eurak zure hizkuntzan, baina, da pultxo bat atraer, ez mugak jarri, baizik eta apurtu mugak, hori izango zen. Jesus Markaide, mila esker, zorionak indako lanagatik eta aurrera golako beste proiektu bat urteten da. Muy bien, bueno. Eskerrik asko. Zuei dortzegatik. Zorion bat, zorion bi, zorion ugari. Zorion bat, zorion bi, gure inigori, zure gunean, danok pospozik, ondo pasatu, ta besti hau hartu opari. Zorion bat, zorion bi, zorion ugari, zorion bat, zorion bi, bihotzez inigori.